Bertsolari txapelketa nagusiko finalistak elkarrekin estreinakoz eta gainera hitzordu garrantzitsuaren estenatokian, Nafarroa Arenan. Ez daukat dudarik estanda emozional bat izango dela plaza hau, ez daukat dudarik nire kideek estanda artistiko batera eramango dutela plaza hau. Nerea Ibarzabal Salegi. Alaia Martin Etxebeste. Igandean lehen aldiz igoko dira 3 emakume finalaren oholtzara. Uste dut horrek esangura politiko handia daukala, ez niretzat bakarrik, ez emakume ontzat bakarrik, baizik hemen gauden 8 ontzat uste dut, eta berso gintzarentzat eta kultur gintzarentzat oro har. Eta lehen aldiz hau ere finala Nafarroan izango da. Oso garrantzitsua den planteamentua, berso gintzaren partetik eta oro har euskalgintzaren ikuspegitik. Azken 55 urteetan lehen aldiz bertsolari nafar bat finalean. Esango nuke poz eta ohore bat dela lehenbiziko Nafarroan egiten den lehenbiziko final hontan kantatzea. 8 lagun oholtza gainean, baina igandean bakarra aterako da Nafarroa Arenatik 2022ko txapela jantzita.